Argiaren podcastak. Saio hau eskaini nahi diegu jende guztiari, salbu bizikletan ibiltzen diren irakaslei. Nik aldatuko nuke bizikletan ibiltzen diren irakasleak eta gaituko nuke irakasle bertsozale. Ere bai? Baita. Hau hasierako esaldia zan, berez demoledore izan bazan, eta ja lehatzen gara. Bum. Venga, hau musika. Beranduegi. Marxismoa, konstelazio familiarrak, crossfiteroak eta beste flipau batzuk. Bueno, egoera, kontatuko dugu zein den gaurko egoera, gaurko testuingurua. 3 pertsona gaude, Bai. ni pertsona naizelako, eta zuek ere bai. 4. pertsona ez dago, batzui okurritu zaidelako, itzuli bat ematea bizikletaz Euskal Herritik. Eta horretik izar ez datore. Blokeatua gelditu da. Karretera bai. Non? Ez da, Arrasate, Oñati, ez dakit, Legazpi, ez dakit, zona hori ez dakit. Ni atzaren momentuan enteratu naiz, eta orduan egin dut improvisatu, eta aurreko autobus hartu, eta beha ez da iritsi, pasa behar zen komunetik. Eta zerbait jan behar zuen. Eta Al revés, izango igual. Zer Da gero komunetik eza. Lehenengo komunetik eta gero jan. lehenengo leku egin behar da. Zatik esaten da, komunetik pasatu, eta gero zerbait jan, eta zatik ez da zen sukalderik pasatu, eta gero zerbait bota. Zatik komunetik pasatu, ez da ez esplezitatzen, zatik komunetik pasatzea gauza asko izan daiteke, eta gero zerbait jan imaginatzen dugu sukaldean dela. Bueno, Ni komunetik pasa... Nik ez erabiltzen, ez da. ez? Ez bada Eta orduan zela... gauean, Eta arrandan. Orduan, ja, zu komun pasazale. Hori ez, ni sekulan. Baina, hor gehiagotan entzuten da. Ja. Ja, jendea lagun badakat. Komunetik pasatzen da. Bai. Ez daki, gauean gehiagoetan egiten du pixa. Komunetik pasa. Bai, eta luze. Eta orduan zela esaten duzu? Gorotzak askatzea esfinterra... Hori da. zer? Nik normalean erregeari idaztea noa. Baldin bada, zer sakona pasatu behar dira. Zer harina baldin bada, pues zuzenean pixa egitea noa. Osa, esertzera baldin banoa, erregeari idaztera noa da. Ja. Eta bestela... Ez, esertzera ez barkatu, bietan eserita. Horne bien. Baina txian. Argian adibidez? Argian daude zutik... Argian esita, ere, bai. Ja, bai, irizpidea zein da? Garbi dauden komunak? Claro, bueno, komun askotan ja zutik itea. Nola zutik. Pixa. Zati ba? Hombre, paretan kontra egiten zulako. Bai, hori gisa. Bai. Osa, ja ez dira geratzen nola pulso egiten ziren, hori gorritzen. Ja ez dira geratzen. Bai, lakaben... Zulo, lurren zulo. Hoi lakaben dago. Bueno, claro. Hor bai, da Zamaiko taberna baten itxi berri duna. Baina noieko autentiko zian. Bueno, eta hori zergatik... Izar, claro. Kakainan utzi dugula oinatin. Bai, Ezakigu. seguramente bai, ne ustez. Bestela zuen esango komunetik pasa. Bestela esango zuen o makillatu, edo dutxatu, edo txixe egin. Claro, es que bizikletero puta hauek goinatea dila danak, ez? Hemendik eta iraiera arte harra daukezu ba. Bueno, ja, es que juntatzen dira. Zer? Esan nahi dit hemen gorrepidetan eta mordua. Iraila arte? Baina asteburutoko aitatxoen birak. Bai. Asteburuta ezain asteburu, baina hemendik aurrera ja hasi da denboraldia ofizialki. Legala da 2 pertsona batera joatea, bata bestean ondoen. Bai. Bai, Etxotik hori inberda. bai. Bai. Zatik. Arriskuak murrizteko. Hola ez diozulako aurreratzen erosen Claro. momentan. Gehiago ikusten dituzu. Hori da. Gehiago izorratu kotxea. Bai. Doena, ez? Teknika hori da, ez? Teknika hori da. Gauen laputa batzuk eta botinazo batzuk. Bokatxar deituko ya, mito. Ja. Eta Bokatxar. bizikleteroak berez aprobetxatzen dira
kotxentzat eginako errepideak erabiltzen dituzte. Zatik, errepide horiek ez dut egin bereekin pentsatu eta kotxekin pentsatu. Kotxean pentsatuta. Eta bereek probestu egiten dute Aprobetxatzen dira, hori. kojuntura hori, ez? Hori, Kojuntura zibilizatoria gaur egunegoa, dala guztia dala kotxez eta Aintzat hartuta bizikleteroen eguneko handi bat gidariare badala. Ostra, Alegia aprobetxate. zu kontrolatzen zuten, Bai. Zu zeza, bizikletera? Puf, nintzan. Bai? Orain ja bat ere. Claro, hor bizikletan ibiltzeko edo iraina jasotzeko prez edo konpartitzeko prez. Gutxi izango dira, ez bada mendi biraren bat ditutenak, baina errepidez estadistikoki hostia txarren bat baino gehiago pasa behar duzu. Nola hostia txar. Gidari bezala, autogidari bezala edo... Bai? Ez. Bizikletero bezala. Ez? Ez dut uste gidarin bati bakarren baten, nola, baina ez dauka gogoan, Baina zerretu, gertu egi pasatu delako bestea, ez dakiz, nola ez? Ez daukat, esan dizut ez naizela inbesteko. Zu, baina esan nahi dut orokorrian. Seguro baiet. Bai, orain modan jarri diren kaskoan jartzen dien kamera horiekin gainea. Autodefensa. Autodefensa mekanismo horren bidez. Claro. Igual egun irtera egingo dituzu kamera hori buruan eta irudi bat baliogarri izango zaizu kotxen norka joateko, baina ala ere besteak, bueno. Vale, orduan, gomendagarria da, alba da, bizikleteroekin ezartzea, orduan. Denuntziarik ez jasotzeko. Bai, ze hostiako hondik ez dituzkizute emango, normalian. Gorputzkera aldetik eta... Gorputzkera aldetik, kotxe bat potenteagoa da, bizikleta baina. Eta gidaria seguramente ere bai. Zeba. Gorputzkera? Ja, estadistikoki. Estadistikoki, seguro baiet. Bai. Bueno, bai, claro, tirilla... Ni igual gizentzat hartzen hauten tropel batean, pues imaginatu. Ja. Bueno, bizikleta elektrikoen kontuekin aldatu da, egoera, edo... Ez daukat, arrastik. Vale. Zentzutan aldatu? Ez, horrein bizikletan dabiltzanak... Bai, jende anitzagoa eta bai, bueno, hortan izan leike, bai. Adinez, gorputzez, bai. Vale. Baitu, pues igual aldauko zen. Oan ja boteretsuagoak. Eta hori. Arrakoan, jake horari garen, irainak eta ibilgailuak eta gozaiek, lehendabiziko aldiz, tipa batek egin zidan, oain arte, beti gizonen gandik... Espero zenuen zeuze. Espero ez, jaso izan duguna. Kotxean jun, eta besteren bati zaiora gustatzen zerbait. Kasu honetan, pues, nik uste 120, ni joala hor erditik, hiru herrietatik erditik. Erdikoan, eta bera joaneko zuen, pues, 150, era 160. Orduan, bazu... Claro, jende mota ni utzi behar diozu autopista guztia, beraien kotxea eta egoa askar pasa daitezen. Eta orduan, pues, ni guztuan ni joan, 120 erdian, pues, ondo. Orduan, albotik pasez ba izan zan, humillatu zan bera, eta pasatu izan zan beste herri batera, eta ni alboan jartzean, pues, mitiko... Begiratu, baina hitzei, verbalizatzen, bera sarrea. Eta piko, ez? Gorputz bidez, claro, autopan junda ezin duzu. Eta, bito. Berroi urte eta pikoko, berroiren bueltako emakume bat. Flipatua, aserre bizidena, gizonek egiten duten gizon mota... Eta ze bere biltzera man? Pues ez zen flipauena ere, horti baldin basoaz. Bai, esan egiteagatik, abertupikoak betetzen diren zentzu hortan, edo ez? Ez, hortan ez, nik uste egun txarra sekala. Zike gauzak aldatzen dira, feminismoa horrela doaz, Bai, eta berdintasunen izenean, orain ere, emakume daukate eskubidea, gizonak bezala, konportatzeko karetean. Gero. Bala, ondo. Tik ondo dago, hiru gizonek osatutako podcast batean, hauetaz hitz egitea, eskertzen dute, asko emakumeek, gurentzule. Begiratu, oina unaiz hemen Zauzko golf zelaia kotillatzen, eta... Ez da topatu Clementerekin? Atletikako norbea. Bera. Hala, norbea. Clemente. Clemente ez dakizu norbea. Bai, izan zena. Bueno, da, baina izan zen. En un espero. Benetan dinetxut, ez nola espero. Ez Clemente bai, kontu. Ze entrenadorea? Bai. Bale, bai. Ez, baina danak gizonak zian, fijatu dunez, eta dan gizonak. Inkluso, berai begira zebilen pertsona. Baina jokatzen, oain jende jokatzen no, golfen.
Bai. Horain nahi zian hor. Golfean alitzen direnek denbora libre handia Ja, dakate. hori esaten joan. Ez? Perfil horretako jende. Bai. Bai, zian, gizonak eta helduak. Bai, Claro, hori ere bai. horixe. Hori ere bai. Helduak ja iru ditiko horra. Bai. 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 Hori. Claro, Horretik ordu bitan golfen jokatzen horteko. Zautzan golf zelaia da. Inork norbaitek ez badaki. Bai. Padurak egon beharko lirateken tokia nahi Bai, zuzen. gutxi gora bera. Bai, bai. Gutxi gora bera. Ja. Claro. Zon sarraski ekologikoa, Rola kostan non lehango da, ba, golf zelaia. Hemen ez bada. Ostia, gualdi, noiz hasi bartzate ota jartzen, kostaldean. Gaur kotxean etorren nahi zen, ostia, kabroi hauek egualdi ona eta laster hasiko dia makinika jartzen. Ja, azte burutan, ja. Hauen dio. Rako da, zinua, gero, kobratu behar diegu, txihuakei. Ona datozen, gure ondartzetan pixa itera datozen Hauen dio. barnekaldeko jenderi. Ai, bro la costa. Bai. Bro la costa, la costa. Bueno, ez dakit, nondi, jo? Zer dio zue? Ni badakin nukun dijo. Bai? Bai. Hor gasa txiki asko, eta pipa batzuk hauan, bai. Ostras, zuzatoz oso gornituta, Bai. Ostras. Kedroga berria da. Zatoz nerabe bat bezala, nerabe bat bere lokalean bezala. Pipa jaten? Bai. Ba, daudela oaindik, lokalak. Ez dakit. Ja, ez dakit. Ja, Bogan egon zien, baino ja, ez dakit. Ja, gaur egun Garitoak edo. daude gimnasioak. Claro. Arrazoi. Pues bai. Gaur egun gimnasioa da garai bateko Topagune. bai, lokala bezala edo taberna bezala. Osea, pastillak hartu daitezke. Bai, igual droga gehiago zean. Erateko movida daude. Ligatu daiteke. Ligatu Pantalla batzuk egongo dira. Musika ere bai. Musika orokorra edo bakoitza berarena. Bai, hori da. Eta, bueno, ez dakit. Ni egon nintzen aurreko udan lehenengo aldiz gimnasio baten, vale? Hau esperientzia kontatuko dizut. Auzolotxa eman zidan, osea, ez da nire konfortzona. Ez dugu imaginatzen zure. Neukan aukera gratis hartzeko, eta zen venga, ba. Esperientziaren gatik, esperientzia. Ultra sur. Zertzan, kiroldegia o pribatue? Hotel bat. Hotel bateko gimnasioa. Eta orduan, venga, guazen esperientziak emetatzea. Eta fanintzen, eta, kriston lotxakin sartu nintzen, jentea zegoen normal, oso eroso. Baina hotel bat zan zertzian, hoteleko bezeruak edo aparte funtzionatzen do? Ez, hoteleko bezeruak nik uste dut, bai. Horren denetio ongo, ez? Ez dakit, bai. Eta zen, eske jentea ikustea bezala beraien buruarekin sexua praktikatzen, zaratak eta guztiak egiten zuen jenteak, en plan, ez dakit, pesa bat dira, holako gauzak, eta, ostra, nik, neren, benetan, Parreguria. ezin jo deskribatu, hau solotxa, jenteik begiratuta, eta orduan keston espillo gauzen, eta kala orduan inevitable esan ni nire buruari begiratzea, bai, eta orduan nibe jentia nintzen. Ulertzen duzu, nibe jentia nintzela. Eta zintzen duen, tramankulon baten... Gauzaz, batez be esterilla bat hartu, eta horne ariketatxoakin, ariketatxoak itiot. Luzapena. Luzapenak, nola, sentaiak... Baina indarrakin lotutako... Indarrakin gauza batzu, bai. Gauza batzu, hola, pixkat, danetik Mix. Eta gero, erabil neuen aparatu batzu, baina, bueno, fenek ison erabilen bat, arraunan antzerako gauza bat, baina fenek ison regulaiten, bizikleta erabili neuen, baina, ostia, komplexua zian, fenek ison zela bien, fenek ison zela regula, baina, bueno, aizo zein nuen. Gimnasio jendea. Ni ere gimnasio moduko batean egon, ez? Justo eren egun. Moduko? Bai. Ez tan gimnasioa, baina hori biltzen den jendez bete da. Donostiko Maderoen zentralean. Intxaurrondo? Hori piko lana da. Nazionalen... Maderona, bai. Pasaportea berritzea. Ostra, beste, bai. Hor dagoena, etzen da. Deustoko universitateak mierda horren alboan dagoena. Bai. Horzatzen zaina da. Eta gero denak ematu, serie bateko, denak infiltratu, dakate, epi gauza komentatu nahi. Baina zain dago jendea edo... Ez Madero funtzionarioak. Infiltratu itxura... Osa, pasaportea egiten dizuna edo DNI egiten zuna, jarri, tamarramen, euskerazekin, nahi hartatu nindunak. Bai, baten bat badago, ja. Madero nahi du esan polizia. Da jerga, kaleko jerga, gazteleaz batez. Bai, hori da. Polizia. Osondo, eskerrik asko. Eta dator gainera ingelesez eta euskera nasketa bat, Madero. Orduan... Koinzidu ginen dago, ero, justo ero da? Oiea. Hala. Zate zuet, hemen filologoa da, kasula. Hori, gimnasio jende hori,
Baina zokate bate gimnasio jende itxura? Maietan dauden asko ez behintzat. Ez, claro, oie dira, baina filtro guztietan daudenak... Bai. Batzu dira gehiago, Madero txuskero, garai bateko hori esaten joan, ez dira metroko armairu zarrak. Ez, baina haien rankinan ez dut uste. Pasaporten esean kudiatu behar duna den. Atera, paper, sozialki oso, mailutua. Ez izango dira, pringatuak. Baina pipakin, claro. Horrek ere, ematen du beste estatus bat, ez? Zu bezala. Ni bezala, baina hemen txintxilik. Eta, lehenengo atzeakoa da, berorikaz, de ustez, karo, orde lautxean, hitz egiten du jendea. Batez ere, horren duzuna, dakizunean dela Maderosekin bat. Baina horre ja, nork hitz egiten dizu bizita hontan erderaz de ustez. Oie, olako jendea. Hori da. Ez que, bakarrik eratu da, hortan, joango bagina medikura, eta berorika egingo baztigun, edo gu berari. Demetu antigualeko zerbait, baina mantentzen den, eta baina denek itute. Zitzegin bar duzu, agian lau Maderos berdinekin. Eta denek. Denek de usted. Eta zut ere, disculpe, tengo una pregunta. Ponga, los cojones. Ponga el dena daula. Bai, el dedo. Eta gero, aurpegiak. Agian ja kondizionatuta... Jo, zupan zinen sesgo antimaderuakin horra... Ez, baina bereiak hilikatzen dute bere horretan, Porque... Madero aurpegi... oso zaila da saltzen, zientifikoki. Bai, eta baina zuk ikustu dituzu? Bai. Madero aurpegi daukatea. Ikuste ditut hori da. Nik uste ja genetikoki... Edo, bueno, ez dakit, konstelazio familiarretan agian agertuko da, zu Madero izan behar duzula bai ala bai, edo ez dakit zer. Badukate. Zer dator hortik dator. Osa, alako jendeak ezin du bukatu hogia saltzen. Bai, esken nire adibidez fikatu... Gero puta bada, ze adibidez nire auzoan dago tipo bat, eta nik pentsatzen non, polizia zala, zaukan aurpegiagatik, keinua, eta ez da jende asko uste du. Eta ez omen da. Eta putada bada beretzate, porque eske dauka, ikuste zut esan zu, fijo dala, eta jarrera, putza, keinuak, nola beti hor erdia, sarre aurpegiarekin. Madero aurpegia esaten dugunean ez da estereotipo alik eta gehien betetzen duna. Zenean, porque Madero zer ubikatzen duzue. Madero aurpegia. Hola, pum, ez, asko. Madero aurpegia daka. Ez da, nik buruan da ikusi nitunak, bueno, baina gero esatezu, hosti, eski, bai. Hola, aurpegi, bai, ezakit nola esplikatu. Bai, oza, ez da bibotea, ez dakit zer, edo crossfitero, mazaua, ez da hortik. Eta gero, igual da jarrera o begiratua, hola... Bai, dena da pakosoa. Bai, keinu egiten ditun, eta nola hitz egiten duen, eta... Eta gero gorputzare, bai, aurpegi da. Ba, ez dakit, fijatuko naiz. Jun. Berritu zerbait. Por cierto, behartzen zaituzten gauza bat egitera, 50 pavo. Pasaportea, Pasaportea, baina ze noazoaz, ba? Bizizale? Gauza kontatuko zuet. Aste santuta, no? Ni turismoan kontra nau, nahi ez kontatu hori. Baina, han kontraparteren baldin bakazu, norbaiten etxea baldin bakasuan, eta hori esatez etorri. Turismo residenziala. Vale. Ni hori ingot. Txoin, aurpegian kontuak egin bukatu horretik, eta zui inoiz ezatzen fijatu, jente geiztuak bai, aparte txakurrak. Txakurrak ez animalia baizik eta. Bueno, bai, animalia bai, baina... Jente geiztuak bestakula geiztu aurpegian. Bai, batzu bai. Hori ze da? Hori lantzen da nik uste, ez? Lantzen da. Landu? Aurpegia? Beste, haserre bizioa zara... Horretik? Nik uste... Mazentzua du, ez? Bai, ezakit. Pak bat, da horrere keinua... Jende tristea, arpegi tristea... Bale. Ez que bakitzue, gure personalidea sortzen da, sortu egiten da, ez? Personalidea. Eta personalideekin batera, gorpuzkera ere, horrekin koherentea bezala da. Batzutan ez du bat egiten, Abotxa eta izaera eta gorputza bezala, ez? Inkoherentzia horregatik irratia hau zaherra da, ez? Itxura intimidateko, intimidatzeko moduko itxura daukien gizonkote potolo handiak eta gero ikustituzu da ipusketa latzak die, adibidez. Ezagun batetak zaitelako. Edo bestela, no da, Ainube taldea? Ainube? Ainube, ez dakitzu, ez? Hemen nik alpatu duzu lan. Ez que debagoien handa igual ezaguna. Da, han oso ezaguna eta bestela euskaldea. Horko abeslariak ez du ematen eta gero dauka agotz bat oso sendoa itxuraz... Baina gaiztoa.
Ez. Hau da ahotsaren zera. Bai. Ni adibidez, fijatzen, behitu nebegiak. Txikitsuak eta pixka sartuta bezala barrura. Bidazka, ez badakizu. Nebegi. Euskat, eta nien ez eskizoidea. Eskizoidea? Eskizoidea. Benetan. Eskizofrenia. Ez dako zer ikusi. Frenia ez. Eskizoidea da personalidade mota bat. Trauma nagusiena gertatzen bazaizu. Aurdun zau... Etxo, zer esan dezu, hain nintzen pentsatzen, zer esan dezu, eskizoidea dela? Hasi esplikatzen berriz. Eskizoidea da, zu bakitzu daudela fase uski fasea, aho fasea gaudela, txikia garenean. Bai, noske. Eta guzti horien aurretik, lehenengo fase bat dago, begi fasea, oral. Ez, oral ez, okular, hori da. Eta okularra da, tripa barruan zaudenean, eta jaio, eta ez dakit iuri jabete, holako zerbait. Hor gertatzen bazizu, trauma... Baina hor ez duzu ikusten, ez? Baina berdin da. Itzalak eta... Ze, hor traumaren bale... Ez dagoa zer ikusi... Vale. Begiekin dagoa zer ikusi, baina ez ikustearekin. Vale, ados. Hor zure trauma nagusia hor gertatzen bada, gero hortik aurrera, zure gorputza hartuko du trauma horren forma nola da izateko. Gorputza o begira da edo aurpegien? Aurpegia bintze bai, eta gorputza ez dakit pentsatzu bai, ez dakit. Eta orduan... Zer da kasu eskizoidea? Eskizoidea daukat, naizela pertsona asko oso horrex... Ez, gorputzean. Ez, ni dakidala, nahi bakarrik esan didate... Eta ze trauma pairatu zen nuen zuk justo 3 hilabeterekin. Ez dakit. Hori galdetzen zaio. Hori, zer. Ez dakit, 4 hilabetekin jamak abandonatu egin ninduen. Zenbat hilabetekin? 4. 4 hilabetekin abandono. Bai. Hombre, pues hortxe. Zer. Ja, bai, ez dakit hori da, no aurretik da, no, ez dakit. Ni daukadana da, igual gauza gehiago dezkoat, baina nahi esan didate hori begiak. Begi txiki eta barruruntz sartuak. Distantzia hartuko banu bezala, jendearekiko nire barnean gordetzeko. Beitu nik hortako sudurra erabiltzen dut. Distantzia hartzeko. Zue zurro izango da zerbait, Zue zurro be... Distantzia markatzeko zebat, zu begiak ni sudurra. Saiatu sudurra bere begizulotan sartzen aberia bat egiten du. Vale, venga. Gero igual irikitzen da hemen 3. dimentsioko ate bat edo zehose. Praktikatuko dugu koito... Ez da pentsatu ere. Ez? Vale. Hostia, Basi joan, Eta ni telefona aldean, ikaina prest. Urrengo parranda ni bai. Urrengo parranda ningo de, bingo de. Bai. Sudurbegi koitoa. Bai. Maiatzaren bian, Zumaian. Oso ondo. Zure zurra zela kalifikatu daiteke? Agileñoa? Eskertua. Ez agileñoa? Agileñoa ez da puntatxo. Nirea gehiago da, Agileñoa gehiago, eta zure orduan ze hostia. Agileño ematen du andaluz flamenko bat. Pixkat. Zorgin sudurra da zurea? Izan leike. Euskalduna ere, bai. Bai, bastante. Bai, begiratu hasi. Zuk ematen duzun bezala... Euskaldunetik... Bai, emotu zu... Ez, Euskalduna ez, Batez, ematen badut. Kastillako orain dela posten urteko soldadu... Osa, baina... Pikolo bat. Benetan, osa, Cid el campeadorren eskuineko eskua, holako, osa... Hori Euskalduna guan. Euskalduna zen, el Cid. Cid? Euskara zekien. Baiza. Bai. Benetan? Bai, gara hartan Burgosen hitz egiten zelako, eta baliteke bera Euskalduna izatea. Euskalduna... Iturgaiz den bezain Euskalduna. Euskara basekila, gero... Vale. Eta zertan nintzen? Bai. Noiz baiten esan diate, baina esango nuke zu izan zabela. Bai, ez nik hartzen dizut hori, eta gero... Arkero. Ez, ni gehiago armadura, metalesko armadura, eta espata, eta eskudo. Baina horiek arpegia ez talita eramaten zuten? Igotzen baduzu... Katxarroa, karo. Osa, igota dakatenean ni... Bai, eta gero kolonizatzaile... Bai, karo, eski igual edia. Agian hortik, bitu, oin lotzen nahi zara puntuak. Zer, ni roi horrekin dara matzate ez dakizen bat urte hor bueltaka, de kolonitatea eta kontu hauek, agian barruko... Bai, hostia, hor dago, traumaren bat. López Rodríguez, Torres, Molina, ez dakizer, hortik, gamardu bat, bi, mínimo. Gabitzitze egiten Euskalduna kolonizatzeik izango ez bagina bezala, hola gabitzitze egiten, baina kolonizatze castellano bezala. Castellano. Pelikula baten zu hor, benetan, oso ondo. Bai, puta semea hundina. Bai, oso ondo. Putaku, Lope Agirreren... Bueno, Lope bera igual. López da hijo de Lope. Agirrez dakat, baina Lope bai.
López bakotzu? Lengua. Bai? Hostia, Asier López. Hoxe ba. Hoi dator Lopusetik, ez? Lopuz eta hori Otxoatik. Hori da. Ostra, Asier Otxoa. Hori salda... Hori aktore bat edo Ez salda aktorea? Pringaturena egiten zuen? Ez. Bai, ezagun egiten zai, bai. Ez da izango dokumental hori egin zuen Asierret eta biok, eta Asier da, eta bea da Otxoa. Altuna ez, hori da. Asier asko dago munduan. Hori azteko. Baiegi egian, bai. Ez da bape originala, Ez. No, ni non ez egin. Pero ni... Etorri zitaidan izena, gainera, nengo nor botata, eta batean bum. Herrian beba daude Asier batzuk. Igual, lau. Claro, jende bena. Oineteko Asier. Bueno, gizon kontu eta zai garen ez, baina, bueno, irakurri zuen, gaurrekoan grazien zian. 50 urtetik aurrera, adin kontuekin ega berrize, zure azken aldian interes nik uste horregatik jarri niola arreta albiste horri. Zemen hitz egiten egon ginen edadea. Eta 50 urtetik aurrera egiten dizute, behartuta da, edo da, baina kolonoskopia ditzen zaio, ez da? Bai, oza, euskitik... Marako tuberia bat, tutua sartu, eta zure barrunbeak ikusi haber zemuz dazkasun... Etxotik, uste, behatzarekin bakarregia, zehose suma dezakela medikoak. Behatzen da zer, o igual asmatzen ari naiz, igual zehuzen gertuko esperientzia bat. Nola ditzen zaio? Eta zer, eta bueno, ze? Hori bada, ez? Eta askorentzat, karo, gizontasun eredu zarraren... Nini jo lehenengoa. Horitea. Osea, ez zaude prest, neri zure penetratzeko, eta zaude prest, mediku bat ez... Bai. Azkenaldian, gai horrekin, bai, ingo. Zatik, fobia dukazulako gixutasunari eta ondorioz eriutzari? Beste hain urrutira jungabez, baina jak egitei zuen. Baina, esan duzu oso efusibo. Hor indarazko dago, gertuko. Nahi duzu zerbait probatu, eta itxoetin nahi zara, 50 urte bete arte... Zerbait zer? Claro, esan duzu oso... Nik uste, alaiegi esan duzu eta guztu. Probatu. Ze kasu dago kasu inguruan? Inguruan. Zer kasu? Kausak. Hori harrapatu ziotela zerbait zeukala, behatza uzkitik sartu ziolako medikuak. Eta hil izan? Ekutu zuen hor? Ez, ondo dago. Ez. Ze gauza, Eta orduan esan, ostia, pues nik ere. Nik ere sartu gara behatza. Garde behatza, bai. Eta txamarra ere, bai. Bai. Pues agian barkatuko diazu, zure aurrekuspenak izarratzea, ze baliteke hori bereak egitea ja. Eta, orduan porque orain zea batek... Inteligentia artifiziala? Ez, ikerketa batek ondorioztatu du ja, hori bezain ere inkorra dela, medikuari gorotza oparitzea, eta bere gauzak egitea, eta eraginkortasun maila bera duela. Bueno, pues orduan hori gustorago egingo dut. Gustorago? Gorotz bat oparitzea pertsona bateri? Opari bat, medikuari egin da daukat hori, esango nuke. Virus potente bat hartu nuenean, nik esango nuke, eta umeek zen bat aldiz. Ez? Kaka. Bai? Bai, horreak bai. Kaka, zuretzako. Karri izazu, kaka piskat, bai, potetxo batean. Kaka eraman, Kaka eman bai, hori iai egunero, baina kaka eraman. Bueno, oparitu bardiozula hori medikuari. Bueno, orduan, pues hori, gizontasun eredu zarrean, hori zan, euskitik zerbait sartzea, pues, eso. Ja. Birgentasuna galtzaren pareko beldurra edo gehiago, baina, karo, 50 urtekin. Eta hori, konpartitu nuen, batzuekin ezakin hori konbentinatzen egon gintzen, eta tartean emakumeren bat zegoen, eta zan zuen, mendekua. Hilero, doztak izen batero, konparatu zuen ginekologora bote bezala. Eta ez dakit. Konparagarrean? Hombre. Ekintza bera. Bi zulo diferente dira. Zulo gintzatik, hori, besterik gabe. Da gehiago... Nola zan?
Bueno, bai, sin más, ez dakat engarri, baina zuzenian hori eta zitzaion, tipo mendekua esala kolonoskopia. Baina, belaunaldi berrientzat igual ez da impactantea, ez? Kolonoskopia garai bateko gizonentzat izan. Hori esan du basik. Joder, garai bateko zenbat humoristak egiten zuten txiste horrekin, ez? Zan rollo... Jo nintzen, estaban pareta hi pegauta bat espere, eta bueno, betiko, ez? Uski fobia... Bueno, hortaz librau geha orduan. Kakamo kordo bat eraman da, listo. Balik. Baina ez da ziurra, kontau dezun hau. Probak iten nahi dia. Bueno, ikerketa bate, gero ikertari gauza, kasu egiten zaiala, ez? Hori, bakezu. Gero badaude, bebai, ez bakare kaka zuk oparitu, haizik eta, bueno, ez dakit, medikuak edo farmazeutikoak zuri kaka ematen dizu, pastilla batzutan bezala, zuk hori jateko, eta horren bidez zure flora intestinala horretzeko. Nire komentatu duzu zerbait. Igual bai, izan leke. Vale, repe orduan. Bueno. Bai. Zure flora hor, eta fauna... Beste baten kakak, zu jan, eta hor bakteriak eta gauzak gango dira. Zooplaktona eta hola gauzak. Bueno, usaintzeare horren pareko izan edek, ez? Usaintzea da kaka barura sartzea, ez? Teknikoki. Testualki. Bueno, gauza gehiago ere bai, baina kakare bai. Usaintzea da flotatzen da egiten kaka zatitxoak, zure zur barrura sartu, eta hor, bueno, hor konexioa. Hor konexioa gertatzen da. Eta informazioa iristen da garuneraino. Zure... Beste baten kaka, burmuñaraino. Hoi gogorra, Bai. Gauza honekin baduz gauza kurioso adibidez. Zure lantokiko lankide guztien kaka, ibili da zure burmuñatik, bueltaka. Eta sudurretik. Joder, bai, gaina guk kumun lehorra ditugu, oza, que imagina. Bai, hor, usain ez da joten. Hor beti flotaien da. Dena batera, kuadrillan joten da burmuña. Bai, baina nahi lankideanak ez dute kaka egiten, Ez. Nola ez. Badago jendea, kaka fobikoa. Etxetik kanpo. Parko presia duka izena. Honei buruz, ez du ditzen behar? Bai? Parko presia. Balike, Parko presia da zure eroso unetik kanpo zaudenean, adibidez, imagino gimnasio baten, ez? Zaudenean, normalean ordu horretan egiten baduzu kaka, ez egitea. Eta horre dauko sesgo, genero sesgo, emakume normalen parko presia gehiago izaten dute. Emakumetasunarekin, kaka kontuak eta igual ez daudelako erlazio estuan, eta gizonek, hobeto eramaten dugu kaka. Bai, kaka kontuak. Zentzua duan. Bueno, txikia garenean berdin da nik uste dut, guztiok egiten dugu baina gero, eskuntza eta bestia eta dutzakoa. Bueno, honekin erlazionatuta, zeharka erlazionatuta, baina bueno, nik uste dut salto baldu dela egin, izarrek asko salto aldiago egiten. Jauzi. Ez atzu kuriosoa, gu gara bipedoak, ez? Bai. Bipedoak gara, bi hanken gainean ibiltzen gailako. Garai baten ez, baina gero bipedoak bihurtu ginen. Bai. Bipedoak bihurtzearen ondorioak. Bi ondorio esango ditut. Bat, ibiltzeko gluteoak handitu egin behar dira, bale? Orduan, gluteoak handitzeakin batera, uzkia derrepente egiten da eskutatu. Egia. Eta orduan, ipurdiak garbitzeko orduan, edo lanak. Ipurdiaren higienea bermatzeko orduan, ezberdina da. Bai, lan gehiago eta gehiago zikindu eta hola. Hori da, eragin bat, bipedoak izateana. Vale? Eta bigarren eragina, ez dakit eragina den edo ezten, zergatik ipurdia sexualki erakargarria? Osa, justo kaka egiten den lekua, eta horrekin batera, titiak, gizonenak igual ezain beste, baina igual emakumenak gehiago, ez da baina, titiak, dala glandula bat, zu proteina emateko ume jaio berri bateri, hor daude nutrienteak eta proteinak, eta hori da gauza erakargarri bat sexualki, baina hori ze mobi da, hori ze. A ver, botako dugu teoriak. Bai, zu imagina, oza, zezena, eta erreben ikustu zu behi bat, ikustu zu behian errapea, eta hostia, errapea, ez? Oza, ni, ez dakit ni titeak hartzen behi baten errape. Ja. Ez da delako zezena. Ez hori da. Eta ez behia. Baina, segurazki gorpu gizonaren gorputzetik egin bere izten diren bi hoiek, batez ere, ipurdia ez? Handia badira. Altuan itziten, bilatzeko formulan bat. Bai, berizketaren izan lehiko. Titiak eta ipurdia, zergatik diren. A ber, gaur egun bideoklipak jarri, mitiko mainstream, titiak eta ipurdiak. Hombre, eta alua. Titiak eta ipurdiak. Alua, handite bekatuta dago.
Baina alde ez hitz egiten, Nola? Ja. berezitasunez hitz egiten, ez? Bai. Desberdintzen diren gorputza talez izketan, ostia hori ez bada. Genitalak enduta. Ja. Nik ez da gizatik genital galde bat ere utzi ditut, ez da gizatik. Ja. Ba, eske ipurditik kaka botatzen dugu, ez dakit, eta... Bai, hola esan da. Eta titietatik hor, ba, ez Esnia. dakit, gauza bat Eta protein. zakildik, pues, pixa, eta alutik ere bai. Ja, baina, bai, ez dakit, bueno... Eta hautik, Ja, boa. pues eso, Hotik botaka egiten dago, eta gero, ze- bai, hori hor daukao. Ia, Gero, hau oso... ez dakagulako zulo honik. Ja. Belarria daude hor, argizariz betia. Zurretakoa. Sudurra, bueno, dela daiteke hortik, zure lankide guztien aztarnak. Ja. Libratzen den Eta ez da- bakarrenetakoa begiak. Nahiko garbia dira. Nahiko garbiak, gaina malkoak garbitu Malkoa, egiten, bai, eta bai. alat ere badude pertsonak ez dituztenak nahi begiak penetratu. Osa, imaginatu, zein mundutan bizi den. Begizuluak. Ez baita Bueno, ja. bergauza. Ja. Ze tontoa. Ondo karrita. Egun baten begia galtzen badut, tor, Akabo nere... badakitu ze plan dugu egun. Gau hortan, WhatsAppa jarratzen baduzu ez beldurtu. Imaginatzen nahi nezu, Ostia, bani ez. Eta argiarako egingo du bideo bat, argiarako propaganda bezala. Bai. Ze usaina dute begiek, eta tornerren pituitaria lanean. hor. Ai, que brones. Zer egina? Gorputzak eta basaia. Bai, bai. Ba, nik albiste hon bat, eta txar bat ekarri dut hor. Ona, pipik, Pipi galtza luzek. 80 urte betitu. Bai. Aktorea? Ez, betu hori izan trampa. Ni lehenengoa ikusi nuenean, izan nuen, ostia, pues, aktorea, ostia, 80 urte. Bueno, izan ziteak, esan beste. Ja, irurogo. Esan beste. Aktorea gero Zauzka behitu dut, behatzi 10 urte. behitu dut eta 75 aska. Bai, Bai. eta Ta gaur egun idazkaria da. Osea, ez telak betetzen ditu pipik. Bai, Bai. Danimarkako ez dakin nun. Danimarkarra da? Uste bai, ez, danesa Bai. o Landstrom. Bai. Suediarra, Danimarkarra. Suedia. Suedia, Danimarka ez iguala. Bai, Ez dakit ez da bai, beraiek. bai. Elkarrik uste dutenean kalean ez dakite. Bai, kultura nordiko Bereizten. katenean, osea... Bai. 80 urte liburua zabaltzen hasi zenetik. Gero eman zion sona, Liburua... telebistak. Bai, liburu eta Liburu batzu dauzko oinarri, baitu. Inger Nilsson da aktorea. Por cierto, Inger? ez baduzu ikusi, orain eriketa polita da. Claro, beste inoiz non parte hartu du aktore honek filmetan, eta inoiz bez, ordan da pipi. Beti izango da pipi. Orain behiten duzu, claro, pipi 75 urtekin nola izango zen. Behituta daukat, ikustakat. Bai. Eta bere laguntxoak ere bai. Eta hau, Badago, esan dut, bueno, idazkaria da. Pizkat bajoneti izan zen. Osea, askatasunaren ikurra, Bai. errebeldia, Ja. ez jarraitu, osea, da idazkaria. Ja. Hombre, ikuspuntu sozialista batetik, proletalgo bezala askatasunaren ikur alda izan. Idazkari? Bai, bueno, proletalgo delako bakarrik. ez? Alderdikoa, ez? Alderdiko idazkari nagusia, bai, tipo Bai, Arnaldo. Baina ez dut uste. ez. Ja. Bueno, hori albiste ona. Pipi bizi da, bai. eta hor dago estelak betetzen, eta bizitza pues, aldatzen joten da. Eta txarra da, Leicester itzuliko direla latzen, eta alaitzen da Maider batera. Osea, ez dut uste dueto, baina... Personalde. bueno, personalde, noski. Claro, egia da. Zatik. Horregatik segurazki. Tortxun. Nik uste horregatik. Baina Latzenekoak zer da, ekartu dira oroñatin, eta zazute, hostia, preso movida dago, oin itzulea dago. Nik uste bultzada behar dutela... Baina zer da, kontzertu honetarako espreski o jarraituko dutela? Sorte pur batekin hor bakarrik. Ez, badoina gehiago, Bai, die. Bai, eta gaina kantua sortzen da bitz. No. Latzenekoak? Kantu Bai. berriak, bai. Hostia. Bai. Gero, astutan ekan, oinati horreziela. Bai. Alaitz eta Maider ere, Eta bai. nola hartu du Oinatiko herriak. oinatik horriak bere herriko seme kutxunen itzulera. Aspaldien ez dago kontaktu hori oinatiko herriarekin orduan ez dakit. Ah, Enabil errazionatzen, sozializatzen ez, asko. Hori izarre jakin gozen. Bai. Izarre bai. Bai. Agian da momentua izarri daitzeko, Ja. Galdetu aldiago, zen Ez da autoko ditu beraiek edo beraien ondoren. Vale, orduan deitu ingo Oie dugu, ze, oie baina- gure adin antzerakoak izango dira, pixka gaztegoak.
Hostia, pues. Ez? Nire uste sarro. 50 gora? Ez, takit. Eta laiz eta Maider ere? Zuzen bauko zutor. 8. Maider ez da inoz, egin ditu bere diskoak. Bai, horregatik, ezakizina Maider da, morena. Ba, laitz ez dena. Beltzeran da. Alaitzez bestea. Osea, alaitzera esan duzu ez? Baina laitzez alda. Alaitzera esan du. Bueno, ezakit, babitako bat bai ibilia. Maider, bueno, ez dakit. Hola, biek azukre kantitate berdina jaten dute goizero. Gero letra horiek... Bai, maitasun kantuetan izan dira bai ezagunak. Bai latzen eta bai alaitz eta Maider. Bai, latzen karo, hori da. Egia esan, oin ez dakit esaten beste... Kantarik. Lehen bai, lehen Lehen bai, nik bakarren batzuk bai. Orain ja bakarrik hori. Korapillo, Estarriko korapillo zen hau. Hori, eta urtez gain. Nien nahi sinuz jarri latzen entzuten. Nik zuzenean ere entzun ditut. Bilbon igual. Aeka egun batean edo... Nik euren azken kontzertuan kasualidez egon nintzen lehenengo filan zensekoten estenatokia, ez? Eta gero nintzuten, bagoaz ez dakize, eta gero beste estenatoki baten bezala jarri ziren hor erdien bezala. Eta justo hor nengoen, eta horren derebente latzen etzek inoiz gustatu, eta nengoen lehatzenen atzenengo kontzertuko, atzenengo kantuko lehenengo filan, eta ja ez, zati jatzen atzenengo kontzertu. Ezin zinen librau. Ya está. Vale, bai, segiu. Bai, hori komentatu nahi nun. Euskal Herrian gaur egun dugun borroka fronterik potentena eta gordinena, eta bi aldeak bere izien dituena. Guraso ekasle... Gertu do. Ez da pribatu publiko, baina ez. Debako liburutegia. Ostras! Debako liburutegian hor, ez dut ez dagoela konponbiderik, Brian Currin bat ekarri behar dugu. Bueno, ez dakinaren txat, venga, a ver. Baina horta zitzen gendun duela pare bat aste do, ez? Bai, baina... Aberrakordatzen nahi zen. Berritasunak egon diela, orduan ezakinik, berritasuna ezakit. Baina, asuntua muina zan, Debako udal liburutegian. 0-2 urteko aurrek debekaturik sartzea. Eta 2 eta 6 urte artekoek, soilik aldute sartu, atxaldeko lauet terditatik, bosterdita. Hori da. Nik horreinoak gero biltzekoak ziran udale txarekin, eta ezakiz, eta igual jarularitzarako liburu ezakiz epipin, batekin. Hasta ahí. Bai, ja, bokatuak tartea. Bai, eta ja, orain. Guraso taldeak antolatu. Bai, gurasoak ez, amak. Amak, porque, bai. Aita semeak gimnasioan daude, amatalabak, urtegian zehatzen. Ba, udala dio espazio falta dela arazoa. Orduan, eta neurri hori gabe, hori, umea popatik hartzera behar ditula, 24 ordutatik, 23. Baina oso ondo. Eske justo pertsona horrek dira espazio gutxian kupatzen dutenak. Gainera. Eta gainera, espazio falta denez, eta orduan umeak sartzen badituzu, bizikidetza arazoak egon daitezke liburutegian, hori izan du udalak. Gustatu zait pilo bat. Gara hauetan bizikidetza bat jarri behar duzu esaldian. Bizikidetzaen alde, askotariko abotxan hitzak, elkartu, denako elkarrekin. Ideia zoragarria. Bizikidetza apurtu daiteke Debako liburutegi barruan, umeak sartze badira segaina, badakigunez, Deban bakarrik dago bizikidetza arazo bat. Gaina, bai, aurrekon kontatzen zutenagatik, Arriako elkarrezketan, ume bati panpinarekin sartza ere katu zioten. Panpina da budal liburutegian sartza debekatu. Ja. Ezakit imaginatuko zuten, ezakit. Algarra den panpina, zan. Zapudu iteko zehoz, Bueno, gauza praktikoa, okupatu egiten duelako, panpina. Bai, baina gero bere ama erosketako bi poltsazarrekin sartu zen. Eta inorrek ez dion deus esan. Hori oinarrizko... Zea da. Sustentu ez. Hori da. Bai, idea kuriosoa da, ezakit alde nagon edo kontra, Ikusten. Hor dago, Posizionatu da, doctor. Ez daukat posizio argirik, tio. Ba. Gainera Deban gertatu bazan, Ze hori baino herri sosoa horik... Debalde, Legazpi, Urnieta, Gipuzkoan, top bottom, beibeian... Ezer gertatzen dira, Deban zer dago, Deban daude itzia da espurua, onzan, hor dago,
Nide bakeen ezak lotu da. Udan eibartarpillo bat ondartzan pisaitera. Nere erikidea bai. Ba, hoxe. Karo, deba barrena, goienatikan horra jongo die. Bai. Ez dago, zer, orduan hori botatzen diozu errua, zesor gertatzen bada, pues umei. Claro. Hori izango da roia. Kontrazioa. Urte, nahikoa daukate, ordu betekin nahikoa daukate umek, Bai. Prorsako, junda, listo. Gainera nik uste umeek aldarrikatzen dutena diela liburutegiak. Behar dutena dira liburuak. Gain tope irakurtzen da, bueno, ni Instagramen sartzen naiz, eta liburuak nahi daude. Justo Sauzko ondartzako malekoian, eta Martini batekin, beti liburun bat, hori inguruan. Gero, umeak bakizu. Bueno. Haupa, udal gobernua. Gobernua eutxi. Umea ketxi. Ze alderdi dago? Jota, ez? Bai, pegatzen dio. Bestela, saiauko zia, bestela. Bueno. Bildu montatuko zuen bizikidetza maia daituko zuen, ez? Irakurketa klubak umen artean, eta beste zerbait ingo zuen. Porrotxan egongo zen jazazpi aldiz. Jon Maia beste amala. Ingo zuten zeo zera. Ostia, igartzen da zuen gaia dela, nik ez tekin hemen zela sartu, ez tekin ze komentatu ez. Liburuen alde, bai, hori printzipioz bai, jakintzaren alde. Claro. Ezagutzaren alde. Ondo, pues hori da. Ezagutza versus konbibentzia. Hori da, bat. Gini gero irakurriet, ez dakizuek irakurri zuen. Pringa entzuberia. Aspaldi dugula aipatzen. Gure pringa. Bai, ertzainei buruz. Zeus esan du? Bai. Ertzainen jarduna ezakize kasu. Hemengo barne zailburua. Batez ere baina burua. Zertaz galdetu diote? Entzaitzaz? Bai, baina ze kasu konkretu bat ez aipatzen. Ezakit nun indarkeria... Errepaso hain dute, errealeko tipa dira, kabakaz, klasikoak. Gero eta gehiago dituen ez erretintzak. Eta esan du, nahiz irraten, porque orain gara irikido hauetan zipiburuak eskera bertzaleko irratira joten dira bereien burua zuritzera. Hori lehen ezen gertatzen. Oen ja, hori. Bueno, titularra zenta gehien gustatu zaidena irakurri baduzu erdera. Zekate jarrita, baina ez dakit euskara esan, oza? Ertzaintzaren indar legitimoa ezin da violentzia bihurtu. Violentzia esan zuen, edo indarkeria? Violentzia. Euskeraz izan zen elkarrezketa bai, ez? Nik irakurri dut, gero erdera, segurazki ingo zuten, karo, nahiz irratian euskeraz, eta gero naizek ingo zuen erdera. Porque uste dute titularra, oza, naizek garak. Indarkeria entzun dudala. Bai, bueno, indar legitimoa. Irakurri. Bai. Bueno, indarra eta indarkeriaren arteko... Indar legitimoa, hori da, horregatik. Eta indarkeria. Bai? Hori da. Ja. Orduan zu gotatuzu pepino nuklear bat hor, pum, eta esatuzu hori indar legitimoa da, eta orduan ja ez da, ez? Bueno, gutxi bera, Hiroshima eta Nagasakin hoiz izan zan, ez? Bai. Baina beti esaten da hori. Zer? Beti esaten da hori. Indar legitimoa noiz esan du... Ez esango du, bera, claro. Zaile batek horregatik. Pringen ez esango du, baina, bueno, gustatzen zait zer den violentzia eta zer indarra, ez? Depende ze hostia ematen desun nor, pues hartzen du aldaera bat edo beste zure ubeldurak. Eta, claro, etxarri gaztetxean bakizue. Movida ondela, oin. Bilboko gaztetxea desalojatu dutela. Eta 30 urteko tipo batek barrabila galdula. Hori irakurri gotan, oin pasau da hori? Bai. Zipi batek bota ziolako legitimoki, 30 metrotara, nahi eta... Osea, behark ez du, zupiriak ez du esan hori indarkeria danik. Ez. Ez esan du, orokorrean. Esan du. Ez du kaso konkretu bat osatu dadila askar. Osatu dadila. Gizatasuna, legitimoare bai. Esatasun legitimoare erakutsi du zipi burua. Eta esan du. Zenora tipoak oraindik barrabila galduena. Ondik ez duen salaketari jarri, ezin dutela zer egin, argitzeko. Horrela oso zaila dela argitzea, antzaden zipien artean zinek eman zion tiroa potrotan, oso zaila dutela. Ikusita beste Donostiako emakume, Donostiako partidan atarian emakume honi gertatu zaionakin, eta hori... Hori demostratzeko ze... Hori argitzeko polizia bat beharko lukete, agian. Ez? Eta gian horiek, eta beraiek, haiek kamara dazkate soinean jarrita. Eta kaleetan jarritare bai.
Karo, gero guk ez du ikusten horatzean dagoen. Hau, deskargatu behar dituzu, orduak ikusi, premierren importatu, moztu, esportatu menpela, aura, ez dago salaketarik, eta hori ezin dut egin. Hor ez dio, ematen da gainera zipi batek noiz salatu du. Hori, zuk salatu berra dauka, zuk kaltetuak salatu berra dauka? Bueno, herrialde normal batean bageunde, agian zailburuak berak, endar publikoak berak esango zuen. Guri zenean ezin da hori egin. Ezakin norkez. Baina... Salaketa. Esan du ez, galdu duenak salaketa jarriko duela aukerrez banago. Esan du. Gainera, eske esan du, hori da. Eta auker baldin banago, ez da hola baina. Emakume izan gertatu zaio. Ez emakume? Hori da, realeko anoetan movida egon zenean partido baten aurretik eta hola, pues hosti zigoela reala ikustera, eta batean bukatu zuen burua irekita ospitalean. Honek, pringenek esaten du, ez gaula garbi. Ertzaintzako kide batek, legitimoki, burua apurtote zion, ala, beste realzale batek. Naiz eta irudietan ikusten den, tak, ostiko txoa. Bideo daude, claro. Baina gaur egun inteligentzia artifizialen, manipulatuak egon daitezke irudioia. Claro. Hori da. Oso ondo, gaztiak. Txoin, haber utzi demora ikusten? Ostia. Ni horreko egon nintzen topaketa batzutan. Aspaldi hon gabe topaketa batzutan? Bai, aspaldi egia. Ze borroka dago orain modan? Feminista ez bestea. Un jarria pixkat. Hola, pixkat. Lurraldetasuna, buru jabetza, kapitalismoa. Ze borroka dago modan gaur egun? Modan? Bai, feminismo. Debako azaparte? Bai, eta feminismo ez da balio. Euskal Herri maian. Bueno, Europa maian be bai. Feminismoa goendik eusten dio, ez? Modan... Bai, baina beste bat. Klima aldaketan, ez? Hori, ekologista. Bai. Hor egon nintzen, nola, topaketa egon zen jauzi ekosoziala antolatutako ekotopaketak egon zen. Ez da kontu datu? Ekotopaketak noiz? Ekotopaketak egon zian arrasaten. Oain izan dira? Bi azte dukera. Vale. Bai, hor egon nintzen, eta basikamente ikasi nuena izan zen, gaur egun arte diskurso kolapsista egon dela modan, dana badoa, dana zuntxitu egin behar dugu, extinzioa, eta orain gaur egun ekologistak ez daude dago horrekin, eta esan dute mezu positiboak bidali behar direla, jente empoderatzeko. Zain mezu bezala. Posible da aldatzea. Egoera aldatzea. Total, horre zegoen arraneko tipa bat, arran. Ni pentsatzen nuen arran. Kataluniako hor nahi. Hori pentsatzen nuen ernaien homologoa zela, eta derrepente hasi zen hitz egiten ekoizpen bitartekoen sozializazioa, ekonomia planifikatua, eta holako mobida, eta nik esan nuen, nik ernaiko inoiz ez diot horrelako ezer entzun. Orduan, homologoa dago ez da. Zu kontrolatzen duzu, arran... Ez da bat ere. Gusina uste, tibilizala arranen militatzen edo. Segun nuke, edo ezagunak zituen, edo Bartzelonan bizizan zanen, edo... Mengua baina bizizan Bai. Ni geho sartu nintzen interneten, edo itxure danez, ez da kupeko gazteria. Orduan, horrek ez du egiten ernaien homologo, ez? Zade, kup ez da ezkerra bertzalea. Ezkerra bertzalea da, hango ezkerra, ez? Ezkerra republikana. Bai, igual bai. Bai. Honik esango dizu baietz. Bai, hor duela 10 urtetik ona nik uste baietz. Batetik alden dut bestera gerturatu dela gehiago, ez? Kupetik urrundu eta erresera... Bai, ez dakit, eta bai... Orduan, RZ-ek ez euska gazteak eukiko ditu. Bai, zela duke, Endavant nongoa da, Endavant. Ez que Endavant da beste gazte antolakunde bat. Eta gaztia. Ez da gaztia? Zer da Endavant? Tipo, movimendu indepe, Bai, alderdi, baina instituziotara jungabe. Bueno, alderdi. Vale, eta arranda kupen gazteria. Bueno, ez. Ez da kupen gazteria, bai? Ez. Sí, honek jakingo da. Zerren gazteria? Ezker independentistako gazteri mugimendutako bat. Gehiago ondira, bai. Vale, ERZ-ekin ez dako zer ikusirik. Ez. Ernaien homologo bezala kontsidatu daiteke? Desan dezagun, baina gazte mugimendu gehiago gazte gogan egin estizio. Diskurso oso ezberdina,
hemen ernaiekoek justo usnartzen dute sozialismoan inguruan, eta hango tipa hori, baina... Tope zegoen. Bai, ni flipatu inoen. Que si movimiento de masas revolucionario, que si economía planificada... Holako gauzak esaten dut guztia. Eta hori hemen zeinek erabiltzeitu terminoiek. Gehiago mugimendu sozialista agertu Hori neukan, zea. Ernaiek sozialismo inguruan, pankartak eta... Hemen beti izan da, abertzalismoaren metrometroan, hemen tope onda. Eta sozialismoarenea beti berago, Kataluniarekin konparatuta. Bai? Bai, horregatik izateken ez da Katalunian ere orain tope dago movimendu sozialista. Bai, baina, bueno. Eta Madrilen. Bai, Kastillan ere sortu zen, ez da tope hango dan Kastillan, baina... Zer? Movimendu sozialista. Hor sortu zala? Bai. Sorrera, ez alzen sortu Azpeitin. Bai, nahi dut esan, ba... Gorriagan. Horre ere bai. Bai, baina, bueno, han ere bai. Han ere bai. Bai. Madrilen bezala eta Katalunian bezala. Baina gero. Gero. Bai, ez lehenengo hemen. Lehenengo hemen, ez? Bai, lehenengo hemen. Baina gero, hemendik... Hori horrela da, uste dut, Mundura... Hemendik mundura zabaldu zen. Ez, mundu mailako movimendu sozialista antolatu nahi dute. Bai. Hori irakurri nien elkarrizketa baten. Bai. Hombre, logikoa. A ber. Bai. Azpeiti txiki gatzen da. Jode, oso txiki gatzen da. Azpeiti? Bueno. Joder. Esklaban sartuko dira, baina eko bello. Bueno, hoize kontuak ez dakit. Ni bazkat hemen albisteak eta roiak, oinan... Nik hemen, zerrokat... Baina ez dakit, grabatzen ere giren hau, grabatuko den. Ja, arazo teknikoa da, ez? Ez dakigu, karo. Hau, esaten ari garena, gero entzuten baduzu, arrakasta izan dugulako da. Ez baduzu entzuten, bakarkari gara. Hau da, Schrödingeren katua bezala, ez dakitzula hilda edo biziri dagoen ireki arte kutxa. Ja. Orduan, bueno... Ikusiko dugu. Ze momentua, Bai, ez dakigu biziri dagoen edo ez. Bueno. Vale, ni komentario dakare. Gorain dela gutxi, oia modan dabil jarten, nola da, musika talde handiak telebistan ETV botatzea, zetak izan zen, lehenengo, oin ETS izan da. ETS, fijatu zai? Txil Mafia. Bai. Bota borte, manbarute. Hori bainik ikusi doala. Bai, Telebistan. Beken. Bai. Ez da ikusi. Bueno, telebistan interneten. Vale. Barkatu. ETS? ETS-en siglak justo koinziditzen dute gaztelerazko enfermedad transmisión sexual. Bai, naita, no? Bai. Naita, gian ez? Ez Ento Sarmiento. Ento Sarmiento da, baina... Baina igual naita bi joku... Ez di ematen. Ez di ematen, ez, nik uste ez. Seguro? Behan letrak eta entzun dituzue? Zaiatzen nahiz ez ez. Bueno, telebisioko ikusi tot tarte bat. Ja, vale, ez ni bezala. Abesti asko antzekoak iruditu zizkiten, baina, bueno. Bai? Tonal, bai. Orduan, esango zenuke talde planoa dela, zentzu hortan, ez? Bai. Bueno, hasian trompetero, hasien, ez? Beste betagarri moduko bat. Eta gero ja, olatu modernete ontarego dira eta horre izan dute arrakasta, ez? Bai, jendea den ematen, Bai, lehengo izena mantenduta. Bai, hori da bitxiena. Zeinak ez du pegatzen, gaur egun daukaten... Zero. Baizik eta lehengoarekin. Izango da alderik handiena duena, ez? Bai. Izaera izana eta izena. Bai, haien arteko... Eta zesata zindu zen, talde handiak telebizion, eta? Eta ETS-eren siglen inguruko aipamen hori egiten nahi nuen bakarrik. Eta ja, ez dukat beste eser esateko. Ondo. Ez bada, lagunok, agur. Ja, iritsi geha. Bai, nik uste ez dakigu, ez dakigu ondo gatu den, hau da... Baina dakizu zen baden boragoa zen, edo hori bintzat kalkulauko hori. Beitu zazue. Ze susto, Así que beraz, lagunak hau entzuten nahi beza ezte, puto amoa matematiketan gara eta ordenagailutan bebai. Bai, eta ez Schrödingeren katua bizirik atera. Eta ez badoz entzuten? Ramunas. Hori da, Ramon gure entzuleri finera zoriona, kanta hau zuretzako. Anestesia eskatu ze jarri bar diogu. Beste bat. Bale.